21. mendeko mugarri zientifikoak. Imaginazazu material arin bat, erresistentea, malgua, iragazgaitza eta ez kutsatzailea. Demagun elektrizitatearen eroalde ona dela, propietate termiko ikaragarriak dituela, eta gainera oso ugaria dela naturan. Egia esan ez dago imaginatzen ibili beharrik. Izan ere benetan egon badago, eta grafeno izena du. Karbonoaren atomoa da. Karbonoak propietate txundigarria du. Bere buruarekin batu daiteke egitura handi eta egonkorrak osatuz. Eta gainera hainbat forma har ditzake, atomoen arteko lotura kimikoak jartzeko moduaren arabera. Diamantea eta grafitoa dira formarik ezagunenak. Eta azken hori, elkarri lotuak dauden geruza MEMez osatuta dago, atomo bakarreko lodiera duten geruzak. Baina posible ote zen geruza bakarreko material egonkor bat lortzea. Hainbat urtez ezezkoan egon ziren, bi gizon hauek agertu ziren artel, Novoselov eta Game dira. Posible zela erakutsi zuten bi fisikari errusiar, eta zelo apur bat besterik etzen behar. Imaginazazu arkatzarekin marra bat egiten duzula zelo zatitxo batean. Ondoren gainean beste zelo zati bat jarri eta itxatxi egiten duzu. Gero izatiak banatzen dituzu. Prozesua hainbat aldiz egiten baduzu, badakizu zehar izaren fabrikatzen bai, grafenoa. Teknologia hankaz gora jar dezaken materiala da. Bateria eta prozesadore indartsuagoak eta pantaria ikaragarri malgu eta resistenteak egiteko aukera emango lukelako. Orduan zergatik ez gara grafenoa erabiltzen ari, oraindik ez garelako gai ura eskala handian fabrikatzeko haren ezaugarriei uko egin gabe. Baina denbora kontua baino ez da, seguruenik etorkizuna grafenoz idatziko da.